Alkartasuna dantza taldeak sabatuko emanaldi berezia aurkeztu dau 50. urteurrenaren harira. Taldeko lehengo eta gaur egungo dantzariak batuko dira zapatuan gaueko 9:00 frontoian egingo dan dantzaldian. Alkartasuna dantza taldeak prentsaurrekoa eskaini dau gaur aurten ospatzen ari dan 50. urteurrenaren barruan antolatutako ekitaldi bereziaren xehetasunak aurkezteko. Taldeko arduradunek azaldu da benez, urteurreneko hitzordu nagusietako bat izango da, datorren zapatuan egingo dana. Ekitaldiak taldearen historia, belaunaldien arteko hartu emona eta herriko kultur ondareren alde egindako lana izango dauz ardatz. Bermeoko zinegotziadan dan Endika Etxeberria Teileriak herritarrak gonbidau dauz zapatuan frontoira hurbiltzera. Urteurren ospakizun berezi horregaz batekin eta Alkartasuna dantza taldearen 50 urteko ibilpidea ospatzeko. Gaur prentsaurreko jendetsu edako hemen, eta zergatik ez da besterik Alkartasuna dantza taldien 50. urteurrena ospatutie baino. Dakizuen moduen, Alkartasuna dantza taldie 50 urtetan dabil jotazu gure herrizeri folklorie, dantzak, musikie eta beste hainbet ekitaldi eskaintzen eta parabarik. Hori dela eta aurton 50. urteurrena beteten dauelez, ekitaldi berezi bete ingo da ingo zapatuen Bermeoko hartza frontoien. Beraldetik, Gaizka San Pedrok, Alkartasuna dantza taldeko kideak azaldu dau ekitaldi hau berezia dela eta urtean zeharrein bat ekitaldi prestau da bezala. Bizkaiko edo Busturialdeko dantzaldiak egin direla aitatuz. Urtien zeharrein bet ekitaldi antolatu duz, hasitze arratuzitatik eta urtin amaier arte, Olentzero eta Mari Domingin egun arte, praktikamente hilero ekitaldi desberdiniko kinguz. Ekitaldi potentiko kintzuz, Bizkaiko dantzari gune esate baterako, Busturialdeko miena, bebai. Bai, zapato honetako gure ekitaldirik garrantzitsuena da. Bentset guretzako importantina. Zentzite importantina, 50 urte horrenak ospatukus, dantzari, musikari hoiak, gaur egunin gauzenok, eta hemen ikusten zuen elgaztiepe bai, urrengokuen Alkartasuna dantza taldeko belaunaldiz egiko dauinari. Oraingo honetan, ekitaldi hau garrantzitsuena dela adierazi dau izan be, Alkartasuna dantza taldeko 50. urteurrena dalako. 150 edo 140 lagun alkartuko direla esan dau San Pedrok eta ekitaldi potente bat egin nahi dabela, herrialde guztietatik etorriko direla esan ez. Gitxi gora bera batungo gara 150 lagun, musiko dantzarien artien, 150-140 lagun, eta gure asmuda ekitaldi potente bat, fuerte bat itxie. Euskal Herriko herrialde guztietako dantzek inguz, 7 herrialditakuek, ekitaldi hasiko Bizkaizen eta amaitzuko Bizkaizen. Hasiko era Durandeko dantzari dantzagaz eta amaitzuko Arratiko jotakaz. Behi hortartien, esan dute moduen, herrialde guztietatik. Gipuzkoa, Zuberoa, Nafarroa, Araba, Leko guztietatik. Gainera, urteurrena ospatzen ari diren Bermeoko erraldoi taldeari eta jabez batzari eskerrak eman dizkie, sorpresak egongo direla aitatuz. Azaldu da benez, ekitaldi polita izango da, eta bukatzeko, hau posible indaben guztiei eskerrak eman dizkie. Ekitaldi berezi hori gudu aprobetxa bebai, zorionak emoteko guaz batera, urteurrena ospatuten hauenari. Bai, Bermeoko erraldoi konpartxiri, eta bai, Bermeoko abezbatzari. Ekitaldi hori aprobetxako hori eskerrak emon, seguaz askotan egon diez, eta zorionape bai emoteko. Eta horrez aparte, sorpresa egongo diez, eta gauzek, eta sorpresak ez duzango, sorpresa tiez, da bertan ikusiko zuie. Jente garrantzitsu datozku ekitaldi hau aurrera eruteko, eta horretiz eskertu. Bertan eskertukuz, gauze polibet atateko asmoez. 50 urte horreko historizen zehar esango da ekitaldi guztize, eta honegaz aprobetxa jentiri animeteko torten, gauze politxe esango da, jendetsue, eta amaitzuteko eskerrak Bermeoko udalari betiko moduen, beti egon diez lehenengo urtitarik hauntzer arte, geuaz gure albuen, eskerrak eureri
gu aurrera eruteko, eta beste barik, zapatun anime dan hori etorten, eta gauze polibete izango da.